Burpon deneri eta ongi etorri burp saiora, badakizuen bezala, burp saioa laizter amaitzen da, eta bai, heldu den ostiralean izanen da gure azken burp saioa, orduan gozatu gaurko saioa, Saio hontan lau burp. Iban Bilbao Frailek bere agurrak eginen dizkizue Hondartzatik. Tengo aquí. Azken skate eskola burp saioan, Misa Kanibalekin Donostian eta gaur asko ikasiko duzu. Odei Labegarekin egon naiz eta bere ametsa erreala bihurtuko da. Musika burp saioan kalzetinezi katxetez musika taldea ezagutu dugu Getarori esker. Calcetines y cachetes, ¡me cago en Dios! Listo, mandoa, segurtasun ala ondo, burpon eta horrai ikusten gara, guazen. Iban Bilbao Fraile burper handi bada, gurekin burpatu du 2 urtez eta dena eman du. Berarekin egon naiz eta oroitzapenak aipatu ditugu. Haupa Iban. Haupa Jokin. Badakizun bezala, heldu den ostiralean izanen da azken burp saioa. Dena eman duzu burp saioan. Zu izan zara ipurdi ezagunena Euskal Telebistan eta Euskadin. Zein da zure oroitzapen hoberena? Ba, Mr. Dick, igual, kafe antzokian hasi zela eta oso polita izan zen, oso zaila baita ere egiteko, baina oso polita eta oso emozionante. Mr. Dick mugitu da ere, kafe antzokian hasi da, gero Elorrion ikusi dugu. ¡Heldu da! Mr. Dicken! Formula magika! Alaitasuna! Zoriona! Frogatu doanik da, Bai, baina honekin betirako gaztea, zoriona, alaitasuna, frogatu! Zein izan da momentu frikiena? Frikiena, Euskal Kirolak fashion egin genitunen. Bota nuela olioa gorputz osotik eta zegoen hor jende guztia, zubian begiratzen ni botatzen nuen bitartean olioa. Eta ipurdia kanpora erdibiluzik, Bilbordian. Hori pizka bat bizarro da, friki eta punki. Lagunok, hau izan da guztia. Kirol garaikedeak, herri kirolak atzean geratu dira. Berriztatu lagunok. Gogoratu, berriztatu. Aurrera joan behar gara, atzerantzez. Agur! Zure bizian, Iban Bilbao Fraile aktorea zara, baita ere antzerki irakaslea. Nola ikusten dute zure irudia ikasleak? Ba, gustatzen zaie. Nirekin barra egiten dutela, esaten didate, eta egunero ikusten dutela, ostiralero.
Zer da zure ametsa? Non nahi duzu amaitu? Beteko duzuen nire ametsa benetan? Noski. Jokin, benetan? Benetan. Pizka bat lotxa baten dit, nire ametsa kontatzea. Itsaslamia izatea gustatuko litzaidake. Ibanek nahi duaz amaitu bur saioa. Joder. Bakizu da? Ez. Itsaslamina. ¿Qué tengo aquí? Qué lindo es un tesoro que descubrí. Es muy simple decir que no hay más que pedir. Que lo que ves a tu alrededor, tanta abundancia, tanto esplendor, te hace pensar que yo no necesito más. Regalitos así tengo miles, aunque a veces no sepa qué son. Y poder ir a descubrir que siento al estar ante el sol no tiene fin. Quiero saber más, mucho más. ¿Quieres no sé, mapa? Tengo 20, pero yo en verdad quiero más. Misha Kanibarekin egon gara Donostian, bere azken skate klasea emanen digu Sancheski markari buruz. Haiek sortu zuten Euskadiko lehen skatea. Iepa familia, hemen gaude Burp saioko skate eskolaren azkeneko saioan. Oso ikasle onak izan zarete, gainditu dezute lehenengo maila. Ezagutzen altzute Sancheski hitza, seguru baiet. Hemen daukat gordeta nire lehenengo jaunartean erreglatu zidaten lehenengo skate laranja, Sancheski. 1976 urtean, Irungo fabrika baten sortu zen Europako lehenengo skatea. Bai, ondo entzun dezute. Irunen, Sánchez anaiak Kalifornia eguzkitsua bisitatu ondoren, Euskadira bueltatu ziren eta beren lehenengo skate prototipoa sortu zuten. Made in Euskadi. Hemen hasi zen gurpil gaineko iraultza. 80 eta 60 hamarkadetako Euskadiko patinatzaileek gogor eman zioten skateari Sancheskiri esker. Hona hemen irudi batzuk zuentzat. Eta barregarriena da, Sancheskiren markaren izena, Sánchez abizena eta eski hitza lotuz sortu zela. Hau normala da, jankiek ere askotan erabili dituzten beren abizenak markak sortzeko. McDonald's, Powell Peralta, Gordon Smith edo Ford adibidez. Eta guazen orain kalera ikustera jendeak zer dakien Sancheskiri buruz. Baina, Sancheski da Euskadiko lehenengo skatea. Sancheski. Zautzen duzute? Bai. Irunen egindakoa. Irunen? Bai. Badakizute zer den Sancheski? Bai, marka bat, Marka bat? Bai. Da Sancheski, el santoral de los skaters. Vale. Tío, joder, moderno da hori ez jakitea. Ezagutzen dezute Sancheski, skaterren santorala. Sancheski ezagutzen duzu? No te mates, Bakizu zer den Sancheski bat? Nire bat. Patinete bat da Sancheskia, premio. Beno, eta inkesta honen ondoren,
Hemen uzten zaituztet burp saioan bizi izan ditudan momentu hoberenekin. Bonjour, bienvenue à San Sébastien. Je m'appelle Micha Cannibal. Eta orain, Santxezki atzera. Apa familia, laizter arte. Burp is not a crime. Odairekin egon naiz, ezaguna ere Klein edo Calvin bezala esan behar nion burp saioa amaitzen zera. Momentu unkigarria izan da. Aupa Odei, kaixotxo, ze moduz? Superondo. Entzun, beritxar bat dut. Hala? Burp saioa amaitzen da. Nola? Amaitzen da, burp saioa ja... Odei, mesedez, mesedez. Mesedez, odera da. Horrakatu behar dut. Lasai, lasai. 2 urte ja ondo. Bai, ondo dira, 73 saio Tan horkatu erabaki zoro hau? Europan. Europan? Sarkozy? Sarkozy. Zu esaltzinan bere laguna. Bai, bueno, Nikola horrela da, Eta ere, azken G8 bakizu topaketan, Barack Obamak esan du, bueno, hori amaitu behar da. Obaman azkar, txikituko dut! Because of what we did on this day, in this election, at this defining moment. Barack. Bueno, hora da. Azteringo dugu goren. Ez dakit, bakoitza orain bere bidea hartu behar du. Uste dut dira egin dugula urratsa handi bat, elgarrekin, eta momentu batez onartu behar ditugu gauzak, eta bakoitzak gure bidea hautatuko dugu. Oso diskurso politak. Unkituta nago. Musu. Unkituta nago. Jokin. Baina pozten naiz asko du azkeneko 2 urte hauetan zuekin lan egin izanaz. Gauz asko egin ditugu elgarrekin, izan zira Calvin, izan zira Klein. Zer liteke zure momentu unkigarriena? Neri hondartza asko gustatzen zait, eta iasa oso ondo pasatu izan dut hondartzan grabatu ditugunean gauzak, jokin. Golfa, adibidez. Adibidez, golfa, horren beste gustatzen zaigun kirol hori, eta horren beste praktikatzen dugun kirol hori. Eko gudaria izan zara, Eko gudaria izan du naiz. eta orain zira gehiago. Ja ez naiz berriro eko gudaria izango, motel. Orain egin dezakedan gauza bakarra da, ahalik eta gehien kutsatu, aber bengoz bukatzen den mundua. Ze ja burpika beti esk ez dauka zentzurik nire bizita. Bueno, lasai.
Odei, zurazki beste gauz bat egin. Ez, lasai ez dira, honekin moztu daiteke suizidatu Ez exageratu, mesedez, Ez exageratu, Burp amaitzen da, beran munduak jarraitzen du, Aurrera arrai, bai. Donostiko Andre maitagarria, jarraitu borrokan, kalarai, lalarai, kalarai. Odei, zurekin beti ondo pasatu dut, barre egin dut pila bat, salbu aldi batez, txuflaz, oroitzen zara? Txuflaz, bai. Horrea. Bai? Karo baietz. Ai, aski, mesedez, ez dut kenduko, Ez, ados, bai. Lasai, bai. Ados. Yo soy aquel negrito del África tropical que cultivando cantaba la canción del Colacao. Beno, eske gauza konfesatu behar dizut, Jokin. Ara, azkeneko 2 urte hauetan zutaz maitemindu naiz. Eta txuflaz bazan eskusa bat, ea azkenian hor sakuan sartu eta zinean ez. Bai, bakizu, ez dela nire aldea. La Vega familia ondo ezagutzen dut, ia musu bat egin nion bere lehen guzuari, Ibai La Vega. Eta orain uste dut, Odei La Vegari eginen dudala musu txiki bat. Musu bat? Musu bat. Bueno, lasai. Bueno, nola burp saioa amaitzen alduzu? Beno, egia esan musua eta gero ez dino hobea amaitu dut, baina hemendik aurrera jarraituko dut betiko alera egiten, Jokin. Eta, zer da? Indioarena. Goazen orduan. Beno, familia, hau hiri eroa, ezta? Pixkalet indio sentitzen zarela, bideo honetik anzoaz, eta bakizu, jarraitu burp sentitzen. Jo! Kaltzetinez ikatxetez musika taldea ezagutu dugu Santurtzin, Getaroren lagun oberenak dira. Toma mucha fruta fresca, tómala y disfruta como te parezca. Ez dira aurrerakoak nahiko ganberoagoak. Eta gure azken musika taldeak burp saioan dena eman du. Goazen. Hemen nago lagun batzuen zai. Ordu bete berandu datoz. Ez pentsa beste munduka ezer izango danik, oso tipo aspergarria dira. Hemen datoz. Vamos para adentro. Ahí va, que se me había quedado. Buenas tardes. Somos los calcetines y cachetes. ¡Me cago en Dios! Vale, Raúl, Carla. Venga, goce. El coche se queda aquí. Por culo.
Adentro. Venga, sartu barrura. ¡Guase! ¡Calcetines y cachetes! Bueno, gaur bai lagunok. Gaur bai burpers, gaur bihotz posik nago, nire lagunekin, nire kuadrillarekin, gaudelako hemen sarturtzin. Eta, bueno, calcetines y cachetes taldea daukagu, oso tipo aspergarriak, oso rollo txarra daukatenok, ikuste duzu, Bueno, ikusi duzu, ez dago aspertzerik hemen calcetines y cachetes taldearekin. Nik bihotzez benetan agurtzen zaituztet, oso posik egon nahi zuekin gaur. Eta zuei, badakizue, diskak erosi eta euren kontzertua jarraitu, Bueno, chavales, que estáis súper emocionados, tío. ¡Calcetines y cachetes! Espero dut ondo gozatu duzuela gaurko saioa. Elduden ostiralean gure azken burp saioa izanen da. Hemen, plato ofizialan, hemengo izar handiak errezibituko ditut. Jagoba, Moli, Karima, Barkate, Ibai Labega, Odei Labega eta zuzenean txartuko gira harremanetan beste burper handi batzuekin. Orduan, laizter ikusten gara
eta asteburu on. Agur! La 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 la